Bueno, arratsaldeon, bueno, eskerrik asko etortzeatik, bueno, hau, pixkat hitzaldi hau pentsau genuen azpeitin bagaude taldetxo bat, eh, hitzaldi antolatzen da gabiltzena, Azpeitia eragile talde bezala. Eta bueno, ikusi genuen nola paperezko independente hau bazetorrela edo Durangoan banatzeko asmoa bat zegoela, bueno, interesgarria dituzte egun, herrian banatzen hasteko aurkezpen txo batekin, Ze, euskarazko egunkari bat ez da urtero, ez da egunero plazaratzen. Da, bueno, uste, bada zerbait ospatzeko, aurkezteko. Eta besteik gabe, aurrea, eskerrik asko etortzeatik, Zuntza, Kote, Lourdes, eta hitza zuena da. Bale, txalde hon denoi, eskarrik asko etortzeatik. Eskarrik asko antolatzaile bai, gonbidatu gaituztelako. Eta, bueno, hau izango da, independentearen lehenengo aurkezpen publiko ofiziala edo esan dezagun. Naiz eta iaz algortan egon ginen, Azebarri elkartean, eta, bueno, aurkezpen txikiko eta informalago bat genuen. Eta kuriosoki, lehenengo aldiz Ipar Euskal Herritik deitu ziguten, eta han egon ginen 2022ko martxoan, okerrez banago, Izpuran. Eta, bueno, lehenengo Lourdesek hartuko du hitza, berak irakurriko du testu bat independentean historia eta inspirazioa eta nolabait arima edo nahi ondo jasotzen duna. Jarraian nik emango ditut azalpen orokor batzuk, eta bukatzeko Kote hartuko du hitza eta berak gehiago du kontu praktikoaz eta independentea eta horrek suposatzen duen proiektua aurrera eramateko behar dugun logistika edo laguntza sareaz eta bar. Bale? Beraz, Lourdes. Xorieri mintzo zen errekari, oianeko zuaitzerita, zeruko izarreri, mintzo zen aizeari, xoro batentzat zaukate. Xorieri mintzo zen, xoro batentzat zaukate. Xoroei mintzo den xoria izan aldaiteke independentea. 2020an gure buruari galdetzera iritsi ginen. Momentu askotan, ea zoratzen ari ginen, ea ez ginen oker egongo, ea nola zen posible euskaldunok ahotsik ez altxatzea bertsio ofizialaren aurrean. Baina bai, ausartu ziren, hemen ondoan ditugun lagunak, euskaldun askoren sentipenari ahotsa ematera, aurpegia erakustera, eta abentura zoro hau hastera. 2020ko urriaren 29an, Kotek sinatutako artikulu batekin, hasi zuen bere ibilbidea gure txoriak. Bere hitzak ekarriko ditugu gogora. Momentu batean, ohartu nintzen, nire iruzkin guztiak ezabatuak izan zirela berrian. Horrelako egoeran, batek susmoa hartzen du. Beste asko egon zitezkeen egoera berdintsuan. Baina besterik ezagutu ezean, arazo pertsonala dela sentitu dezake batek, eta neurri batean baztertua sentitu. Eskerrak, kaleetan elkartzen eta saretzen hasi ginen, eta indar txiki bat garela sentitu genuen. Hasieratik, bere izen-abizenak argitara ekartzeak izan ditu ondorioak dakizuen bezala. 2021ko ekainean, independentearen etenari buruzko azalpenak berak eman zizkigun. 2021ko urrian itzuli zen independentea, bere jaiotzaren urteurrenerarekin bat eginez. Oztopoak oztopo eta jazarpenak jazarpen, osotasuna
eta burujabetasuna helburu. 2021ko abenduaren 13an, Intzak sinatutako lehen artikulua irakurri ahal izan genuen. Eta honela zion, urtebete luzez independentearen atzean egiteko zeuden itzaleko hainbat lanetan aritu ondoren, azkenik publikoki hitz batzuk argitaratzeko urratsa ematea erabaki dugu batzuen. Itzaleko lan horien adibide, hainbeste testu euskera zain txukun argitaratu izana, berari zor diogu. Zigorrek, kontatu zigun, independentea jaio zenean, kartzelatik atera berria zela. Ainarak, begirada hezkuntzan jartzen du. Aitorrek, kameraren atzetik erakusten digu errealitatea. Josebak zubiak eraikitzen ditu ozeanoaren erdian. Asierrek, hankazpian zapaltzen ditugun janbelarren berri ematen digu. Eta horrela, zerrenda amaigabe bat osatu dezakegu. 2022ko apirilean, eritzetik sara-sara eraman zuen korrikaren lekukoa independenteak. 2023ko martxoan, goizuetan, bertsoafari independentea izan genuen. Uda honetan, uztailean, Elosun baraualdia burutu genuen. Eta bertan, sabela utzik eta burua argi genuela, jarri zen martxan, independentea paperean argitaratzeko ideia. Bere sorreratik 3 urte pasatxo direnean, papereko lehen alea iritsi da. Orain arte agerkari digitala izan dena, eskuartean dugu dagoeneko. Bolondresen lan erraldoia eta auzolanaren emaitza izan da guzti hau. Bueno, Lourdesek ia dena esan du, ez? Berak izen batzuk aipatu ditu, asko falta dira noski, eta gutxinez 2 aipatu nahi ditut. Bat Irati Mujikat, testu hau eginduna da, eta gaur ez dauka hemen egoterik. Eta Oier Iruretagoiena ere, ez da etorri, ez dut uste, ez dut ikusi, baina beraiek ere editore taldean dabiltza, kotetani bezala, eta egia esan beraiek egiten duten lanik gabe egiten dugunan zati handi bat ezingo genuke egin. Baina, esan bezala, beste autore eta batzuk hemen zaudete, hori ez, asko zerrenda luzea da. Eta, hoxe. Lourdesek esan duen bezala, eta hemen gehienek badakizuen bezala, independentea Euskal Agerkari, egunkari berri bada, euskeraz egina, euskeratik, eta guretzat, euskaldunontzat, ez? Abiatu zen 2020ko urriaren 29an. Eta formatu digitalean, egunero argitaratzen dugu, edo artikulu bat, albiste bat, deialdi bat, testu desberdinak, formatu aldetik eta eduki aldetik askotarikoak. Pixkanaka, hori, denborarekin indarra hartzen joan da, baina, esan behar da irakurle gehien 2020ko udazken hartan izan zitula. Eta arrazoia da, orduan irakurtzen zutela aldeko eta kontrakoek, ez dakit bat ez zuen zegoeratan geunden, 2020ko udazkenean, baina, independenteak hasieratik izan ditu lagundu dutenak, baina baita ere etxaiak edo saboteatzaileak bai, batzuk agerikoak, beste batzuk ezkutukoak, ez? Eta bazirudin, zegoela jende xente irakurtzen zuna aztertzeko nola erasotu eta egia esan proiektua bertan bera gelditzeko momentuan egonda askotan, ez? Etenaldi batzuk ere izan ditugu eta hainbat gora bera.
Eta, bueno, dena den, gaur egun esan dezakegu proiektu egonkortua dela, irakurle kopuru bat mantentzen du, eta interesa, nolabeteko interesa piztu du, ez? Eta interes hori piztu du, hain zuzen ere, jorratzen ditulako independenteak Euskal Prentsa deitzen dugun hortan, edo zuzenean debekatuta, edo debekatuta ez bada ere oso bazterrean edo oso isilean pasatzen diran hainbat gai, ez? Eta hain zuzen dira gai batzuk guretzat herri bezala, gizarte bezala, herri euskaldun bezala, esango nuke, funtsezkoak eta estrategikoak diatak. Hoietako gai bat da, adibidez, Iruña Beleiako afera, eta orokorrean euskararen auzia lantzen duguna, luz eta zabal, eta askotan ikuspuntu, igual, ezakit, ofizialetik edo batzutan urruntzen dana, eta modu erradikala zentzu positiboan esan da noski. Beste gai bat nola ez pandemia izan zen, pandemiarena izan zen independentea abiatzeko arrankea, arranke puntua. Pandemia izan du, bueno, aspertu arte, oraindik soka luzea ekarri du, oraindik ere jarraitzen dugu, txertoen ondorioekin eta bar, hortaz gai hori jorratzen, eta ez dugu osasunaren ikuspuntutik bakarrik landu, hortik ere bai jakina, baina baita ere politikoki, humanoki, gizarte bezala ekarri dizkigun aldaketak eta hoiek landu ditugu, eta kulturalki ere bai esango nuke, pandemia bera globalizazio ekonomiko eta politikoaren prozesu hortan pauso bat gehiago dan aldetik, murgilduta gauden kulturazio edo prozesu honengatik, horregatik aipatzen dut alde kulturala. Beste independentean baita ere ardatza izan da, beste gai bat izan da Cabezudo kasua, Kote Cabezudo argazkilariaren kasua, hori ere harrigarriki prentsa ezagunean oso isildua izan dana. Pentsatzen dut dituen implikazio sakonengatik, implikazio politiko sakonengatik eta oso adarkatuengatik, ez? Euskal Herrian bertan, Euskal Herritik kanpo ere bai, baina Euskal Herrian gutxienez. Eta beste hainbat gai ere, segurazki baten bat ahaztuko zai, baina digitalizazioaren inguruko gaiak, orain diru digitalaren ingurukoak ere bai, ekologismoa eta gaur egun oso indarrean dagoen ekologismo faltsu hori, Euskal Herriko ia mendi guztietan poligono eolikoak proiektatzen ditun hori, hezkuntza arloko gaiak, amatasunaren ingurukoak, eta horrekin zuzenean lotuta feminismoaren inguruko debateak eta bar, bai? Beraz, horiek lantzen ditugun gaiak. Eta horrela, artikuluz artikulu eta hilabetez hilabete bide bat egin dugu, 3 urteko aia da, eta bide hortan egon dira mugarri esanguratsu batzuk, ez? Horiek gehienak 2023an gertatu dira. Eta, Lurdesek aipatu ditu, ez? Alde batetik, iazko martxoaren 3an, goizuetan egin genuen bertso afaria, oso arrakastatsua izan zana, eta oso gau, magikoa izan zana. Han iragarri genuen uztailerako geneukan asmoa, eta joan dan uztailean Bergarako Elosuko gainean euskarazko baraualdi independente eta autogestionatu egin genuen, hori esperimentu bat izan zen. Ez genekin zeaterako zan hortik, baina egia esan oso esperientzi aberasgarria izan zen, eta hor ondu zen, naiz eta hitzez eta aipatu bazan lehenagotik ere, papererako saltoa ematearena, Elosuko baraualdian mamitu zen, eta mahai gainean jarri, eta bideratu egin genuen, ez? Eta horrela, esan eta egin, lehenengo papereko alea, atera dugu, joan da abenduan Durangoko azokarako. Ekarri ditugu mordo bat, beraz orain hartu ditzakezue zuen inguruan zabaltzeko nahi aina. Durangoko azokan, 30 bat pertsona aritu ginean txandak eginez eta 4 egunez
papereko ale hau banatzen, 7.000 ale banatu genitun, 4 egunetan, eta jendean erreakzioa orokorrean ona izan zen. Egon zian, hola izan batzuk, baina bueno, egia esan ez dute aipabenik ere merezi. Gehienak oso positiboki hartu zuten. Nik sailkatuko nituzke papereko independentea jaso zutenak hiru multzotan. Lehenengoa da independentea ja ezagutzen zutenena, hori da espero genuen bezala multzo txikina, jende gehienak ez duen ezagutzen, baino batzuk bai, eta horiek egia esan eskerron hitzak bakarri zituzten guretzat, postare bai, batzuk bazekiten, paperera pasatzeko azala, eta bueno, esan ziguten bai, 2020-2021 batean, eta jende asko oso bakarrik egon da, bai senideen artean, lantokian, kalean alde guztitan, eta bueno, independentea izan zala argi txiki bat, ez? Hola, tunela mukaerako argi izpi moduko bat, ez? Alde hortatik oso eskertuta. Bigarren multzoa da ugariena, jende gehiena ez zuen ezagutzen independentea, eta horiek gustora hartu zuten eta egon dira horien artean etorri zaizkigunak, egun batean alea jaso eta hurrengo gunean etorri zaizkigunak esatea ez zutela ezagutzen, deskubrimentu bat izan dela, beharrezkoa dela, horrelako komunikabide bat Euskal Herrian eta segitzeko hortan. Eta hirugarren multzo batera aipatuko nuke, eta hori da ezagutzen dutenena, baina isilean daramatena, ez dutenak esaten, ez? Pekatua edo egiten nahiko balia bezala, ez? Galdetuta ezagutzen zenuen, eta 2020tik hasieratik jarraitu zaituztet, baina ez dute inun esan, ez? Eta hor kokatuko nituzke euskalgintzako eta kulturgintzako hainbat pertsona, ez dakit asko diran, baina mordoxka bat gustot baietz, eta bueno, oso esanguratsua ere, ezagutzen dutela, baina badagoela nolabaiteko ostrazismo moduko bat edo, ez? Hoxe, eta gero, argitaratzen degunari buruz. Galdetzen digutenean, edonork idatzi dezaken, edo erantzuna baietz. Horretarako e-mail bat daukagu, info@independentea.eus, eta norbaitek zerbait idatzen nahi badu, horrera bidali besteik ez du, ez? Batzuetan, badakigu ezagutzen degulako, pertsona batek bidaliko digula testu bat, eta badaukagu idea bat zerri buruz idatziko duen, eta interesgarria dan edo ez, baina beste batzutan ez dugu ezagutzen, eta ezagutzen zuen jendean mezua jasotzen ditugu, eta guk aztertu egiten dugu jasotzen duguna, eta jakina aukerak eta bat egiten dugu, ez degulako interesatzen guztia ere hitz egitea, bai? Guk independentean hitz egiten dugu, edo argitaratzen dugu, gure ustez hitz egin behar den gai horien inguruan, ez? Eta zentzu hortan saiatzen gea autu kontziente bat egiten, autu estrategiko bat, herri bezala estrategikoa, edo hortan saiatzen gea bintzat, bai? Azpeitin gaudenez, aipatu nahi dut Iñaki Segurolazana, ogrua, guretzat gaina 2021ko azken hilabetetan, da 22ko lehenengotan oso hilabete gutxitako, baina harreman nahiko estua izan genuna, eta ez dakik gogoratzen zuen ere garai hori, pasen aziaren hilabeteak, eta baina izan zen guretzat egia esan babesa eman zigun pertsona bat, eta izugarrizko ekarpena egin zuna. Eta berak esana da, ogruak esaten zuen, batzuek dana siniste dutela, eta beste batzuk edo zer, ez? Batzuk dana eta besteak edozein gauza, ez? Eta hura parafraseatuz nik esan duke, batzuk espero dutela guk dena publikatzea, eta beste batzuk guk edozer gauza publikatuko dugula, ez? Eta horri buruz, ez bata eta ez bestea. Guk ez dugu dena publikatzen, ez daigulako dena interesgarri iruditzen, eta ez dugu edozer gauza publikatzen, edo batzutan ez daigulako serioa iruditzen, eta beste batzutan nahiz eta interesgarria izan, ezin diogulako gero guk eutxi, guk bakarrik editoreok hori publikatzeak dakartzan ondorioei. Hori ere kontuan hartu behar da. Nahiz eta independentean dena norbaiten izenean ateratzen den, eta printzipioz testuaren ardura sinatzaileak daukan,
egon dira artikuluak oso polemikoak eta autorea ez da beti hor egon bere postura defenditzeko, ez? Osea, desagertu izan zaizkigu eta gero hor editoriak hor gaude pabelloei eutsi beharrean, ez? Hoxe. Beraz horri ere begiratzen diogu, zerbait publikatu aurretik, bale. Azken finean, hitz egiten dugunaren arabera egoten da gero egiten deguna. Edo beste modu batean esan da, independentean ere jorratzen ditugun gai eta sustatzen ditugun debateek markatuko dute gero gizarte bezala hartuko dugun bidea, aurrera aterako ditugun proiektua, gure ekimena, ez? Horrexegatik esaten dugu komunikazioa ekintzaren koordinazioa dela. Ekintzaren koordinazioa. Eta gure ekintza euskara da, hori gehalako, hori behar degulako, eta, bueno, hori nahi degulako, ez? Horregatik egiteko independentea. Hori da nik esateko nukana, esan nahi nizuena, orain koteri pasako diotitza, eta bukaeran ezer galdetu nahi badezue, edo solasaldi txiki bat egin, ongo bat artea. Bueno, ni nahi nuen labur, emateko aukera beste guztiai, baita pixka bat hau jarriko. Bueno, paperean, atatzeko lehenengo alea kostatu zaigu. Bueno, digitalean egitea ere bai, satana egiten dugunean da lehenengo aldia, eta digitala egitean izango nuke zailagoa izan zela. Eta izan zen impulso bat hartu eta aurrera egin. Hori enia zen nintzen bakarrik, baina ja 2020 sartu zen jendea eta pixkat ireki zuten baitare lerro editorial hori, gai berri, amatasuna. Bueno, daude beste gai janbelarrak oso garrantzitsuak ere, amatasunaren ikuspegi berriak, ez dira berriak, betikoak, baina batzuntako, guretzako bada. Eta gero, paperan egitea, hori 3 urte, baita ere esan barret, Aitor Unanuet digitalean egin genuenean izan zen lehenengo pertsona goratzen dudala, emailera idatzi zula, harrapatu zuela, ulertu zuela zertzan independentea eta proposatuz gai batzuk horren arira, eta lehenengo ez bazan, lehenetariko, niego nintzen argitaratu aurretik, biltzen, artikuloak argian, eta jendeari eskatu zidazteko, Zenlu Zarragari, Fito Rodriguezi, edo berriako artikulu batzuk, baita ere, arrantzatuz, eta neukan nolabait, aste bat edo 2 aste prestatuta, baina behar gehiago, eta baitorri izan zen lehenetarikoa. Eta ja 2020-en, hitz egiten genuen, lehenengo bilera egin genuen, hasi independentea eta jabete beranduago, eta horre egin genuen, lehenengo bilera hau bixan, 17 pertsona elkartu ginela, arau perimetral hori gaindituz. Eta 2020-en ere ezagutu milez, bai ogurru, lehenengo artikulua 2020-an izan zen. Eta egia esan, azkeneko 2 urteetan hola, hasieran nahiko tutan ibien di, eta azkeneko 2 urteetan asko lasaiago intzak hartzen du ardura asko digitalekoa, beak egiten du prestaketa artikuluena, dana. Ni gehiago diseinu eta kontu teknikoak batez ere, zein barra webgunea dien gara arroio bada. Barra eguneratu, daude erazoak ez dian ikusten. Eta baita ere, ziberjazarpena jarraitzen dula, eta, gauza batzuk horra daudela, zaitzen geha, sufrimendu hori ez partekatzea guztiekin egunero, baina, jakin dezazuten hor badagoela, baita ere, arroio batzuk nahiko astunak. Eta, paperezkoan hor, nahi nun kontatu, buelta bat eman genion aukeratzeko nola egin, ez genekin, trotatiba topatu genuen hemengo bidean, Zumaian, horre dago bidasoa grafik imprimategia, eta, hemen da rotatiba bera gara eta berria eta hitza eta imprimatzen antokia. Eta, bain genuen lehenbizi, gauzetan ze formatu da, guztia erabaki genuen, nahiko itxia dago, horrengo bateako hori asko zerratzagoen genuke. Eta gero ere,
beste kontua zen, aber nola banatuko dugun. Eta, karo, horiek dazkate sistema batzuk, ba, bueno, pixkat hortetik baita ere urrundu nahi ginen pixka bat. Edo probatzen dugu zerbait berria eta eskuz esku eta benetan saretu. Eta nik uste horretan baita ere asmatu dugula pilo bat ikusi da hori asko Durangoko azokan, osea, 2008an falta genuen kontaktu hori nola hasi ginen, danok entzuten telebistatik mezu bat eta bizilagunei begiratzen pixkatola eta hori, ba, Durangon esketzan. Osea, zian beren, zibermunduan gertatzen zenaren kontrakoa, edo telebistan zenaren kontrakoa, osea, ba, zeuden pare bat, hola, begiratzen zuela independente horrela, baina institutu eskero eramaten zuen, osea, eta orokorrean izan zen oso positibo, bai, hori berko genuke laburpen bat, osea, ze mezu ze jende eraman zituen aldeak, osea, bai. Eta hori, bueno, egunkari ez da bakarrikan irakurtzeko, osea, da gauza asko, da objeto bat, eta ba, eskuz esku pasatzeko, eta bueno, a ber, aipatu nahi da gauza batzuk, nahiko modu praktikoan, ze, ba, hemen aipatu zen baita ere, badibidez, ba, korrikan egin ziteken, hori berehala dago, korrikan egin ziteken beste banaketa masiboa, badibidez, lehenengo egunean Irune, eta azkeneko egunean Baionan, eta hor, venga, ba, bi egunetan geratu antolatuta, aurretikan egon gorko zen ja antolatuta, eta, ba, hori, bera, extra jarri behar da, ba, tipitapa, norantza, edo, ezagit, aldako zerbait. Bueno, hortako ideiak eta hori, ba, badago jendea, ideia oso honekin. Arazoa ez da hori. Eta artikuluak berriak idatzi daitezke, baina baita ere badaukagu horre hemerotekan, digitalean atatako artikulu oso onak, eta osatu daitezke bat, bi, hiru, osea, daukagu 3 urtetako lana hor birziklatzeko, paperean atatzeko. Eta, bueno, ba, gauza da, aber nahi dugun. Aber gauden prest, eta, bueno, hori. Lehen nahi batu du, hintzak Oier eta Iratik kriston lan egin dute banaketarako, zutako askoi banatu, osea, deitu zizueten, banan, egon ginen aurretik, ba, zerrenda bat egiten, ba, baraualdira etorri zirenak, bertso afaria egin zuten, kamisetak erosi dutenak, noizbait idatzi dutela, iruzkin bat aimelia dago, osea, egin zerrenda bat, eta bana deitu idatzi, eta horrela, bagenekin, ja bagenitu ditzarrotak 6.000 ale banatzeko. Ba, batek hartuko ditu 50, bestea 50, bestea 30, eta hola, ginen un Excel bat, eta 6.000 genitu ja banatuko zirela. Eta ordu, ba, bueno, ba, nola, ba, xur egin ginen, Zergea jun ginen, hori, ba, Durangora, eta, bueno, ba, entrenatu genituen 8.000. Bar genituen askoz gehiago. Durangotik buelta 7.000 banatuta, eta ba, beste 8.000, beste 6.000 eskatu genituen, guztira 14.000. Eta tirada bakoitza balio izan du 1.000 euro. Eta, beraz, 2.000 euro kostatu dugu, faktura izan da 2.000 euro, 14.000 ale. Eta egin izan bagenu 14.000 ale danak batera, izango lirateke 14.000 euro. Berkatu, 1.200 euro. Adi zaudete, oso ondo. Batekin. 14.000 euro, Bueno, bagenun koltsoi hori, baino, ez dakit. Guantikan badaukagu, lasai ibiltzeko, horiek imprimatzeko, eta beste tirada bat, eta, bueno, lehenengo izan da pixkatola, baina, bueno, formula bezala, hola ezin du izan. Eta pentsatu dugu, hori, adibidez, daude, bueno, makinatik ateratzen da 100 takotan, hori ez genekin. Baina, rotatiba, bueno, 25 minututan, imprimatuta eskate 8.000 ale. Da pasada bat. Eta daude ja, dana pale batean jarrita, eta soloko tonelada bat. Eta gure bildurra esan, tonelada horrekin, ez gara genuen ondo kudeatzen, ez genuen nun sartu, ez genuen fizikokin nun sartu. Komunean batzuk, ez da sukaldean, eta gauza da, gero bildur hori etzan reala, arriskatu bar gara, gehiago imprimatzera eta eukitzea, hori ez dago zelantzarik. Eta, aurretik, adibidez, orain kontan eginkoa genu imprimatu zuzenean 20.000. Bueno,
elkartzen baldin bagara 200, eta bakoitza 200 ematen ditu, ez dakit kalkulak ditut egiten, baina. Bueno, gauza bada norberak egitzea etxean tonelada bat, baina etxean egitzea 200 edo 100, ez dira beste. Eta, hola egin ezkeo, bueno, eta esaten dugu, batako horiek, karo, hau da, alde bakoitzara marxentimu. Azkenean gehiago da, deia, ezpotea, bila, ez dakit zer, beraz, bueno, hori kontutan hartu behar da, bai. Eta gero paper birziklatua da, eta gero birziklatzean da, bueno, ez da, arriskatu behar da pixkat hori. Eta bokadiotako edo papelatzeko, zua pizteko, bai. Nago ez zua piztu holekin. Uste ja baten batek erabili dula zua pizteko. Nafarro aldetik, zer. Bueno, baina bebango, piztat. Balio garritzan, Eta, hori, zakit, ingo bagenu, adibidez, nik hartu ditut 200. Bueno, 200 eta gero beste sobratu zianak nik etxera baino 500 nola. Eta egia esan banatzen dituzu. Osea, banatzen duzu, 500, zitezu, baina igual eski lagun bati, hor dago lagun bat, eta hori, 50. Lagun bat, eta 50 hartzen dituna, igual, 4 lagunei bakoitzai 10 emanda, banatzen da. Bai. Gero formula, karo, doakoa. Ez que doakoa mantendu behar dugu, egiten baldin badugu sare bat, una empresa SL, faktur ez dakit zer, Gipuzkoan gainera daukagu hori. Tiket bai. Hori, bukatuko dugu, kesi finantzatzen ari gara ez dakit zer apunte, edazera intzagin dute, eta nahi duguna da, hori. Ez komplikatu. Beraz, hori. Daukagu kontu bat kudeatzeko kultura elkarte bat, eta esaten duguna da, ehun horiek, ehuneko takoa zer da, olakoa, ez? Hori da 10 euro. 10 euro da kostatzen duna egitea, ehun, olakoa. Hori da 10 euro, esaten dugu, pertsona, banatzeko hartzen baldin baditu gutxienez, 100, ez? Eta bakoitzatik 10, gero oso erreza da, borondatea truke horiek errekuperatzea edo gaititzea. Osea, 100 banatuko dituzu, norbait galdetzen baldin badizu, eta zer da, horratiz? Borondatea, eta ematen dizu. Esaten badiozu bai, igual ez dizu ematen. Baina esaten dizu, borondatea da, barruan atatzen du, eta ematen dizu euro bat, o lo que sea. 10 galdetuta, 100 horiek kubrituta dituzu. Hombre, eta danok egingo bagenu hori, horrela egongo zen, tirada nolabait. Bai. 10 eurokin justu, eta hortik gora, ingo genuke hitzartutak baino gehiago. Baita ere, baina, bueno, azkenean gutxi gora bera. Hori da, pentsatu duguna, eta importantea, behasainen izango dugula, otsailak 3 beste saio bat, atxalde osokoa, eta larun bata da, eta dolarean, leku ederra da, eta, horre beste gonbidatu batzuk ere etorriko dira, independentean idazten dutenak, Adrian Zelaia eta hori, eta Mira Urrazaga medikua, gaur ere, jende oso, Juanjo ere nahi etorri, Juanjo Martínez bere lagunarekin, eta etortzen dira horretan. Beti nahi izan dugu baita ere elkartu, eta negua da oso garaiona elkartzeko medikuak, Bide Urrazaga, Carmelo Bizkarra, eta beraien artean daukate harremana estuta, ez? Eta bazen egiteaz, gure medikuak elkartzea, ez? Magufo kongreso bat. Edo, bueno. Eta, korrikarako ingo dugun edo ez, kalkuluak egiten, enbarko gozan, behasainan erabaki. Ordurako, hemendik hilabete batean, egon barko zan, bideratuta, eduki aldetik, horrekoan hitza, edukiekin dago gehiago hitza, nola zuzentzen ditu gehiago, begiratzen ditu eta barrenatzen ditu gehiago konputadura eta olako gauza. Mugagabea eta hori. Eta hor dago, adibidez, Josuna Beranen bat, denengo korrika hura ezan nahi erreza izan, edo nola zan? Bai, nolako zerbait. Bueno,
Paco Aristi. Paco Aristirena independentzia, Bai. bai, da, independentziak estrenatu zuen Paco Aristirena artikulu bat. Bueno, bai, eske independentziarena daukagu nahiko markatuta, Carmelo Landak galdetu zuen Jasone Irozi, independenteak bai, baina altzatez zuek independentziaren aldekoak. Nor eta Jasone Irozi da, gu deitzen diogu Jasone Wallace, zera super borrokalari. Zakit ezagutzen dezue, baina eman ditu speech bat, eman ditu, bizitzako manifa horietan, zela giro hola erdalduna, etorri zen, eta giro horretan poliziaren jazarpenarekin, bulebarrean, hartu mikrofonoa eta euskeraz eta esan zituen olako mezu batzuk esan zuen. Bueno, beste gabe. Hori hori bai, pentsatu dugu, korrikarekin igual pixateltzea azalean eta gero jarraitzea gure gaiarekin, claro. Independentzia baita ere osasun arlotik eta guztia. Baina baita ere, bueno. Eta hori, nahiko genuke, nahi dugu baita ere, behasekoa izatea, parte hartzea gehiago, gaur ez dago denbora asko, baina nahi dugu, igual taldek antolatzea gaika eta ekimenak gauza batzuk pixat konkretatzea. Eta horri begira, erabakitzeko, ez dago erabakita ingo dugu korrikakoa, nahiko garbi daukagun momentuz, baina euskalo, datorrengo Durango gazokan ingo dugula bat. Baina nola lehenengo akatsak eta estresakin eta egin hau, fresko daukagu oraindik, nola egin eta hori, nik uste horrena da beste bigarren batekin egitea. Baina, bueno, baita ere, ni oso lanpetutan nabil, beste gauzekin, eta hau ez da gure lana, eta inoren lana, eta pixkat denok ikusi behar dugu hori. Eta ze indarrak nola dauden, eta asko, norbait egiten maizatzen bete modu, nago pres, venga, mugitzea banatzeko, hau eta beste, asko eskertzen da egia esan. Egonkorra dago, esaten du egitza bain independentea dagoela egonkorra, baina, bueno, daude, egia esan eguneroko ezazioan laukatu, edo lau baino gutxiago, holako paperezkoa egitea pixat pitotzen gaitu ere bai. Batzutan, baina, bueno. Nik uste esan dudana. Bueno, hemen atzekaldean daula kontu korrontea. Bai. Bai. Eta baita ere helbide elektronikoa baita ere. Idazteko, nahi batzute parte hartu zerbaitetan, ardurak hartu, ideiak, ongitorriak, baina baldin badira batera horren ardura hartuta, asko sobeko. Oso txikila, korrikia. Oso txikila? Bai. Hori da marketing. Jarreko bagenu en plan extra kontu korrontea, Nik uste, motorik ez dara izan behar, esateko inspekzionala diruen behar dala. Ezinbestekoa dala. Funtzionatzeko, orduan, nik uste hori, bildurin esan behar dala. Durango ni gauzaia guazan, ez da, zeren badirudi doaneko zerbetik ikoatzela, taldi berean diru eskatzen duela, eta orduan, pixka bat, baina nik uste gainantzen, saretzen guatzen inean eitzat, lasai esan barko litzatik eda, diru edean bat, eta zaka aldonetik, laguntzea ondo hori. Bai. Bidurrik ez da daki behar, badak iztek lotxatzen zen. Ez lotxatzen, eta beste gauzetan esatzen dugu, eta... Baina, justo honetan, bai da gai bat, askotan esaten dugu, egiten dugu dirurik, ez dugu egiten dirutruke. Ez gira kazetari profesionalak. Profesionala, ez dakit, gauza batzuk, pentsamendua ez dugu egiten den horretzen digutelako, nahi dugu pentsatu gratis. Eta gauza batzuk ordaintzea lan hau, ez benetan da, tira da eta gauza garestia, Eta hortako bai, nahi dugu, finantziatu, zu zure eskualdera eramango baituzu lareun, zenbat, jarri 40 euro gutxenez. Eta gainera igual hor banatuz atako duzu, gehiago. Eta gero horrekin batzuk ikusi, edo segun eta zer iraien dituzun, ezin gabili guztien atzetik ere. 40 euroiek ingresatu kontuan, eta jazta, ez daukago administrazio departamentua. Konprobatu.
Konprobatzeko, ez du sartu, eta hor dakago el montón, osea, ja. Baina, baita ere eskatzen baldin bada, gero izan behar du zerbaitetarako. Baina, bueno, izan leke tirada berri batzu. Hortako bai. Bai, honetan galdu dugu, hori kontutan hartzeko. Bai, baina, bueno, Galdu, baina baita ere, galdu. Ikasi da ez bai. Baina, bueno, gutxeneko izan da, sartu ditugun orduak eta diskusioak eta ez dakit zer eta hori, euro guztion artean, etxat. Ezin da ordaindu. Osea, hau, karo, ordainduko balitz orduak eta ez dakit zer, osea... Kotek esan da borobiltzeatik, eta pelok zandurako bildurri gabe eskatu behar dela, alde batetik urrengo papereko alea, ez dakigula noizko, nahiko nukeia erabakita eduki hemendik hilabeterako, bide batez aprobetxatzen dut, hemendik hilabetera justu behasainen, urrengo junta dizua. Ordurako nahiko banatzaile eta konpromiso hartuta baldin baditugu, alde batetik papereko ale horrek helburua izango litzake autofinantzatzea, banatzaile bakoitzak aleen kostua behintzat ordainduta, eta gero ja, berak berriro birbanatze ditunean eskatu ezake borondatea, eta berrez hori ja norbeak ikusteun bezala, ez? Baina enpresa bat sortu gabe, eta hain zuzen, izan da dela, erabat autokudeatua, ez? Eta hortaz aparte ere, kontu korrontea baita ere, norbaitek arpidetza deitzen duguna edo nahi badu, batzuk egiten dugu, ez? Hilabetero hori jabada jarraitu dezan, egin dezan hori ez, kaja mantendu dadin, eta hortarako da. Gastu finko batzuk ere badaude urtean, ez? Webgunearen mantenua bakarrik eta informatika kontu. Errolapa, gure deitu zion, errolapa. Eta roll-up. Eta egin genuen Ogurrue Durangoko azokan aurkeztu zuenean liburua, goiteritzia, eskatu zigun, ez zioten utzi, bertara joaten elkarrizketara, Ez egon garbi, sartzen utziko ziguten musukorik gabe. Berari. Berak esan zuen. Irrati saioa. Irratia esan junegia, ezin izan zuen, bai. Durangotik. Eta bea telefonoz egin bar esan zuen. Bai, onintzen baitarekin. Bai, eta hori esan zuen, hau diktadura ario bat da. Horrela esan zuen, eta gero, jun ginean, bera ez genekin, bera ere utziko zuten, eta orduan egin genuen elkarrizketa bat kanpoan, eta sortu genuen hau, eta ginean momentu batean oso goian. Ogurruerekin, Ogurrue ezagutu genunean, kriston parranda bat, eta baita ere grabatu genuen, dakagun materiala bizitzako manifestazio horretan, nola da, Endaiako zubi horretan, hor, etorri zean, bai, Miel Rodríguez eta Ogurrue, eta kriston harreman, ja, bagenun harremana imelez, baina hor ezagutu ginen parrandan, eta ja horretik imelez, balimaz egon roi hona, horrez oso ona, eta, egunero ginen alde bat, osamenzua bidaltzen, eta behar esaten zuen, zer eraginkorrak, txertoak, nola zan, zinera joateko txertoak. Balio dute zinera joateko, zer eraginkorrak. Eta, bere aurkezpena grabatzeko, nahi genuen, zerbait, itxuroso egin, eta, kostatu zitzaigun, bilatzen nuen egiten den hau, eta genuen hori, eta ez dugu berriro erabili, ze gainera grabatu genion, bi elkarrizketa, hor Durango, baina gero gaixotu ginen denok, egun hori eta gero, omikron, omentzan, momentu horretan, eta ni pasan ditu 10 egun hoean, eta beste batzuk bai horrela, eta azkenean ja gero lanea, ez da gure lana, eta genuen hor materiala Ogurruerena, eta handik gutxira, gerratutzana, eta hor daukago pentsatzen gaur ekartzea eta proiektatzea, baina ez bukatu dena duran, eta hurrengo beste batean, ingo dugu zerbait horrekin. Bai? Ona ditzateke, ja, eske dago material asko, eta, ingo dugu zerbait, bar dugu, ez dakit. Bai, bale. Zuegit, iztein. Bai.
Ondo pasatu zuen jeroglifikoa egiten. Izgurutzatuak, ez, gurutze grama. Benetan hau zan, gau pasaz, nahi genuen periodiko itxura, man. Esango dugu gauza bat, hor aputeren bat, esan dut bate, hemen jartzen du, egunkaria guzen zego egunkaria izaban. Egunkaria egunen bertatzen da, eta egunkara bat. Eta ez da, egunkaria. Baina guretzako da, egunkari papera, atzegaldean, daka jeroglifiko, gurutzatuak, helburua zen periodiko itxura ematea, eta horregatik sartu genuen hori, baina ez segon denbora hori egiteko, eta bueno. Eguraldia falta izan zaigu, ez? Horoskopoa eta eguraldiaren iragarpena. Eguraldia, bai. Eta klimatiko. Neri oso indartsoa iruditu zait, euskara aipatuaren euskalduntasunean sustraituta ikusi zaituzte da ez. Da uste gure gizartean asko hori falta dela. Euskarari buruz asko hitz egiten dugu, baina hori baino gehiago da identitatea eta nik uste independentearen sustraiak gehiago dozula euskalduntasunarekin lotuta euskararekin bakarrik baino. Euskararekin bakarrik gauza asko daude, ez dutenek euskalduntzen. Gazteleraz badakigu, baina euskaraz penale sentitzen. Euskararekin gauza bera gerta egiteke eta gure erronka da geu. Era horretan, indartsoa iruditu zait, informazioa emantu zuen moduan, eta irauteko dirua ez da bate broma. Irauteko behar den zerbait, bitartekoak iraunarazteko direlako ekimen batez. Uste dut interesgarria dela hor ere guztitzea, danok, pixka bat, honek iraunkortasuna emateko beharrezkoa dela, bezala momentu batetako broma bat bezala gelditzen da ez. Hola, broma eginda anekdota moduan esango nuke, arranoa atzera begira ipini beharrean, aurrera begira ipentzea indartsua balitzatzen dela. Zera dugu? Atzera galdu bat, eta guri aurrera komeni zeiku batean. Zergatik dago atzeaka? Eskerra da alako? Burua ezkerra. Begiratzen duenarentzat hori atzera. Eskerra da. Eskerretik eskubira. Bai esate, baina atzera. Bueno, kendu genuen hori bakizute. Bain da Irulegi. Irulegi. Eta Irulegiko eskua, begiratzen ez zuten leku bakoitzan dago norabide batean. Paperekoan dago alderantziz. Bakizu zer, arranoarekin, ea izango zen tipo agila imperial. Bakizu erasoa zen, oteginan eskuindarrak, boxekoak, gerra zibilak genuela, transfoboak, ez dakik zer, holako burugabekera izan dituzten, jarri nun eskua gora eta bezan, izango dute, bueno, ez da. Eta dut berak jarri nun, nabiliz. Irudi aldetik hori eskudiatzeko, argazki bat gu ikusten garetik askotan, eskerret eskubira. Azten ditugu, eta eskubi aldera guk begiratzen dugu etorkizuna ara begira. Baina askotan argazki moduan alderontzi azaltzen da, eta begiratzen duena nahastu egiten dugu, ez? Bueno, baina hori argitetan bat besterik ez. Vale. Ainoa, Ez, hori alfa eta omega hori argentintia da. Ez da, ikuspegin linean hori denborarena, zara guztien, Mirarik esan dudan, netzat garrantzitsua da, ez? Euskalduntasunean sustraituta edo gaudela. Nire ustez ezin zuen beste modu batera izan, Euskaldun bezala irauteko, hitzen barzan hitzen dugun gaietaz, hitzeten dugun gaietaz, pandemiari heldu egin behar zitzaion. Eta ondo heldu, gaina. Eta hizkuntzari dagokionez berriz, mundu disidentean edo eduki ditugu kritika handiak, ez? Euskara hutsean zalako, ez? Eta hori ez da negoziablea, ez? Dago independente euskaraz. Euskaraz da. Eta punto. Hori da dagona, ez? Ez imaz, orain egiten egiten guztiarekin entortzen zen. Lehen etorri zaite dut, epatu duzu ginean zorrera eta hori. Eta euskararekin lotuta, etortzen zen gorura. Nola izan zen, ez nire kasuan. Nik idatzen Gara. 2008ko udazkenean nahi zen, gazteleraz,
Eta gote bilatu ginen Facebooket eta idatzi zen, zure artikula euskeratzen gaude, berri gadoz nago. Eta elkungarri berri bat sortzen gaude, ordan sortu gabe zegoen. Animatzen zaitut, idaztea bat euskeraz, idatzi izan dut gazteleraz, euskaraz. Honoietan jarri nintzen eta gainera esan nio, bueno, baina beharko du zuzenketak beharko ditu, ez? Euskaraz dakitza da, bai, lasai. Eta, bueno, lehenengo atera zen, hoietan edo urtarrian eta ni beti idatzi izan dut, pandemiaren zerikusian zeuzkan gaiari buruz, ez? Eta gero horatzen naiz, beti, igual, jartzen nuenean zerbait guztietan, edo zer, kote beti zirikatzen, zergatik ez dituzu ematen gure. Horri eta artikulu bat egiten zuen. Venga, ba. Esan nahi duena, neurri batean, niretzako, balio izan du independentean, behartzeko euskaraz egiten. Euskaldun zen. Ez beti, bueno, handikap hori nire buruan, ez? Eta basago gazteleraz, eta bueno. Eta hori, eta ito horiek aipatu dituzunean, eta oztepitzea burura, ez? Nola izan zen zorrera, nola ezagutu nuen kote, nola goratzen naiz zeo zer zegoen txitakoa, eta esan nion kote. Eta kote, ez noa, zego guztia pasatu dut lanean, egunkaria mortxan jartzeko zer izan. Eta gero ezagutu ginen, Eubisan baiterrek, eta pasan da batean sekulako posa, ez? Bueno, berarekin eta jendele garekin, ez? Baina bakarrik, askok ezagutzen ginen elkar, bakarrik, ez saretan, edo teletan. Eta etorri zaizkit gauza asko burura, ez? Momentu gogorrak izan dira, batzuk, baina ja demoraren perspektibaekin bada. Eta egonkigarriak. Bai, ni antzeko bizi dut euskaldun dut naizela, eta goratzen hazu pile bat, Patrik Zurruntzagak ere bai. Tinak ere esan zuen. Hori izaten zuen ez izan zela, bere antzera. Bai. Independentean ibilikeanak, bai, euskaldun gara. Eta izan ditugu, aparte hori bertsoafaria eta holako gauzak, nire nintzen oso bertso mundukoa, baina, derrepente bertsoafari bat antolatzen nintzen faratxantea du ez dela. Eta baraualdia, eta euskeraz, eta ikusi dugu, beste batzuk, ez no, que llegar a más gente, no sé qué, eta nola erraldundu dira pilo bat. Horretan asko badaude beste komunikazio. Bai. Horregatik sortu genuen, ez zegoen zer, edo behar zen zerbait. Bai, bueno, beste periodikoak sortuko zen beste garaietan bezala, bez? Behar zelako. Eta badau jende bat oraindik euskara hutsean bizi geanak. Eta gazte asko zailtasuna dituztenak gazteraz egiteko, eta irakurtzeko. Claro, jende horri hemen hilala biziko informazioa da, askotan. Orain dela gutxi, hor medikuek osakidetzai bialdu duten idatzi hori argitara duen egunkari bakarra hau izan da, independentea. Eta hori, adibidez, Azkoitia eragile, Azkoitia aktiboa taldeak nabarmendu zuen hemengo prentzan, hori, jaso duen, publikatu duen bakarra izan da hau. Eta, euskaraz irakurtzen duenak, hilala biziko informazioa da hori. Bai, hilala biziko, inoiz hobeto esan. Jotzen duzu erdera, alba dezu. Gelditzen zen informazioa gabe. Nik aitortza bat egin nahi dizuet baita ere, eta da, gaur egun izugarri zaila da, askatasunaz asko hitz egiten dugu, baina askatasunaz funtzionatzen duen hainbat jende ez da, zuek askatasunetik egin duzuen bidean, bat erretza izan ez dena, aitortza eta eskertza egitea. Gero, hemen autore asko daude, Bai, hemen horratzean badago jende asko oso askea. Nik aipatu nahiko nuke independentearen garrantzia bi arlotan, ez da? Bat, bali izan duela, disidentziari jarri nahi zitzaion, zera hori baliogabetzeko. Etiketa? Bai, aipatu dugu. Eskubia, zera, ez da? Espainola, serra. Ziru dirako euskaldunok ezin ginela bertsio ofizialetik
kanpo egon, ez da? Nik uste hortarako oso importante izan dela, eta beste arlo batean elkar ezagutzeko. Guneak behar ditugulako. Ni gaur berrezagutu diren bezala mirari, ez da? Esan nahi dut, aspalditik ezagutzen ginen, baina seguruena ez genuen pentsatzen hemen elkarteko ginenik. Ja, ze sorpresa. Esan nahi dut, horretarako asko balio duela independentea bezalako, edo independenteak, esan bezala. Bai. Zeren, esan nahi dut, elkar ezagutzeko, zeren nik uste saretze hori ezinbestekoa dela. Bai. Eta gaur bezalako bilgunak oso importanteak direla, eta nik uste horretan independenteak izugarrizko lana egin duela, eta espero dezagun, denbora asko egiten jarraitzea, zeren seguruena hemendik sortuko da beste bizitzeko erabaki. Edo bizitza ikusteko erabaki. Ikusten hori behar dugula. Bai. Zeren nik uste dut eraman gaituztela bide batera nun gauza asko ontzat eman ditugun gu geu sinistu gabe. Hori, baina entzatu nahi dut, benetan, nik gaur hemen sentitzen ez, gai hor ditzen ez dela. Euskeraz, benetan. Daukat sentimentu bat, txikitan kuian babestuta, horrez sentitzen ez dut. Eta hori, Baraualdia ere izan zabalako momentu bat, ez? Izan zen erdera barauare bai, ez? Eta hori, balorazioetan atea zen, oso ondo egin dit barauak eta erdera barauak ere bai, ez? Oso ondo egin dit. Erdera baragua, telefono baragua. Bai. Zan baraua, orokorra. Gatoz hiru urte oso gogorretik, pandemia hori dela eta oso tensionatuta egon gara, eta orain halako lasaitasun provisional baten barruan uste dut dela, baina garbi dago mundua oso tensionatuta dagoela. Begiratu ez dago Ukrainiara edo Gaztara edo Yemenera ez da, eta ez horri bakarri baizik eta virus kontu horretan, seguru asko izango dugu beste bat, urtebete bat ezpada bat urte horru. Eta gainera daude, diru digitalaren kontua, eta horrek ez opoziten guzti horrenekin, aldaketa klimatikoaren guzti hori, karbono kuotak, OMSek ezarren nahi dituena, mila erronka daude, eta bestaldetik daukagu, gure eskerreko alderdi eta abertzalekoak, momentuz behintzate guztiz leharratuta hildo ofizialean. Osea, gai hauek, komentatzen dituen gai guzti hauek, ez dira existitzen, zuek hartzen baduzu erorria ero berdin da zer, honetaz ez da hitz egiten hemen dauden gaietaz. Orduan nik uste dut zera handia daukagula, etorkizun handia arlo zabal horretan. Esan dut ez, momentuz lako lasaialdi moduko baten gaude, baina edozein momentutan tensionatu daitezke gauzak, tokera. Eta momentu horri begira, gauzak garbisa marretik gantu, ez? Zer egin, independentearen zera nola zabaldu, eta baita lehen dirua aipatu da, baina dirua berko da, eta askot igual pentsatu behar dugu baita esate baterako momentu honetan dana artikuluak, iritzi artikuluak, baina zergatik ez bideoak, edo elkarrizketak, edo aliantzei batu elkarrizketa bat eta eman, edo beste edozeini, horrek egitura bat eskatuko du, zergatik pertsona bat ezin da liberatu biordurako edo laurako, nik uste dut oso asko dagoela buelta emateko. Gu ordu hori esartzen ditugu liberatuta egon gabe, baina
Bai, Baina iristen gehan. bai. Eta ni bideoia, nire gerratuta ja, nire askat 2008tik ona, horrago nire kama, ni horretan egon ez grabatzen, ezakit, askat momentu batzuk, baina eske ez dut ematen, osea, txartela deskargatzen den bitartean, Premieren editatzen jartzen naizen bitartean, eski ja badator beste bat, eta horregatik pentsatzen dut egunkari bat. Baina daskate irudi batzuk, osea, eski ez dit ematen. Hainaiz ikusten gauza, ez dakit sartu geran, hori dinamika batean, bata bestearen atzetik, eta ondo gongo esan. Nire gustatuko litzaidak egitea plataforma bat, bideo eta plataforma bat. Bai, horretarako, karo, independentean baditugu bideo batzuk, sartzen ditugu estekatuak eta hori eta baten baina dago limitatua, osea, teknologikoki hori behar dago pentsatuta artikuluak irakurtzeko. Nahi badugu egitea, gure bideo plataforma bat, gure edukiak sartzeko, helburua hori da. Karo, ez YouTubeen jartzea eta YouTubek erabakitzea kentzea, hori egin digute. Ja, ikusi dugu 2008-en, baina hori egiteko, behar da dirua, baina, karo. Baditugu aditu liberatuak, aprobetxatu gabeak dauzkagunak, eta dira jubilatuak. Guazen aprobetxatzea. Nik uste... Nik uste jakituri asko daukaguna aprobetxatu gabe. Guazen aprobetxatzea. Akaso eskatu ezkero, ez dut esaten asko baino, segurona, ordu batzuk egiteko preste ondo lirateke, eta... Hor dago, Jesus Eitzagirre ere bai, bideoak egiten eta Jokin Labaien, frankotiratzaileak, Hernanikoak, kriston lan nahi dira egiten, baita ere, horiek, gehi batzen inguruan. Ezagutzen ez dute, Bueno, eta Tartalo, jubilatua izan gabe, Ni nire gandik hasita esate izuet, jubilatua eta gaina teknologi berrietan aditua, oso nekez bilatuko deula zaugarri egu. Esan dut askotan, igual, denbora dagoen jende bat aurkitu dezakegula, ez da? Ni adibidez eroso sentitu naiz, kotxe hartu eta gara eta ona. Hemetik hartu paketeak eta amitzi batzuk eta hori gantzteak eta gero Albertori beste batzuk eta huntzata. Hor oso eroso sentitu naiz. Nik erresa egin dezaketena da. Eta hortarako denbora badauke. Lehen pentsatzen nahi nintzen, olako jendea ere beharko dala. Eta, aditu asko beharko dugu. Badakizun lordez, bilatuak beste aldeotik azaldu gentenona, digitalizazio ez duten jakiko, baina bilo bat badakitenean laguntzen. Paga eman bilo behi eta... Uste badaute da. Nende asko kintzaren egin. Gutxienez behintzat batzoi aitzakiak kendu diegu. Ni lehen aipatu ditugun gai horiekin egon naiz pentsatzen eta akordatzen naiz pandemia hasiera hartan edo berri hartan, hainbat mezu edo bideo edo iristen ziren eta esan, hau, jena izabatu argi, zire izabatu, eta askotan egiten duen, gehienak erdera zeuden. Esaten nuen, hau norbaitek euskeraz jarriko balu, ni ez naiz gai, ez daukete moduik, zahartu egingo zait eta bialtzera noa. Itzulpenak egiten hasi nintzen, baina egun bat osoa pasatzen hon, mezu bateko hitzekin. Gero bestela heltzea, erretzatzen zaiten. Eta orduan eta akordatzen naiz, bat behintzat asko kejatzen zitzaitela. Garai honetan ez dakiz zer ikusten da mundu guztiak euskera baztertu dula eta utzi duela alde batera eta etzaiola garrantzirik ematen da bat eta beste. Bai, arrazoi guztiez. Nahiago nuke hau dena euskera ez norbaitek jarriko balu. Gustura zabalduko nuke. Eta arrazoi mania, hola dinditu zane. Gero, independentea sortu zane, aitzaki bukatu zien, baina oraindik inork ez dit esaten eskerrik asko informazio horrengatik, Nik uste euskararena aitzaki bat zala, edukiak ematen dien mina. Askori, edukiak.
edo ezin onartu ez. Zaurratzen die pilo bat. Euskeraz izatea zaila, aldat esatea, eske hau boxekoak dira. Daude plan... Bai, bera, horren antzekoa gertatu zitzauten beste batekin. Nahi, lagun batek bidali zidan, mezu bat, eta zeon bezalaxe, hau, zeiki pasa behar diot honi. Bidali nion. Eta handi laster zan erantzuna. Espainolista ez dakizei, nundi datorren la tribuna. Edo ez dakit, datorren, eta ez dakit. Bale, horti datorrenak, ezin duzu, begiz ikusi, baina esaten dunari erreparatu jozu edo idazten dunari edo, hor tartean bazeuden zentzuzko gauza batzu. Ez nekin nundik hasi eta esan nion bidali zitenari komentatu nion. Bida, bidali dut zure mezuoi eta hasi zait lehenengo erantzune hola eta hemenago nola buelta eman pentsatzen. Eta esan zituen. Esai jozu, garai baten Radio Paris entzuten gendula. Bertako berri jakiteko, eta ez zala euskeraz. Baina behartan. Bai. Aitzaki hori bukatu da. Ja, baina hain zuzen, ni konbentzitua nago horregatik, aipatu duten ostrazismo hortan horregatik gaudela, dudari gabe, Ze, hori euskal gintzan, bueno, Josuna Beranek esaten dut euskal saltsa hortan, claro, deserosoa da, hau izatea euskal gintzako parte eta eduki honekin, Horregatik da historikoa eta horregatik da bakarra. Oso deserosoa egan, eta hori ez gara bezartu politikan gehiagik. Ez, gehiago sartzen bari. Kritikatzen, edo ez dakitzen, sako jodo. Eta horrek beltura gangoteak. Bai. Gaita horrek ez da behar. Esko eskarra erabil bat dugu, esan baina zango ez bagin dugu ez zela ez Hori izgurutzatuen bidez, nola esaten. Ez du inor, deskubrituko. Izgurutzatuen bidez. Hieroglifikoa. Vale. Ez dakit. Olaxe uzten dugu edo... Guaitemen zerbait esan? Bai. Eta hurrengo hitzordua, hilabete barru justu, behasainen. Otsailak 3, animatu, eta pentsatu ere banaketarena eta bakoitza zeiteko prestatu. Bai, hor ontzitxo bat utzi dugu, egon dien gaztuei aurreiteko norbaitek zerbait utzi nahi bau, eta azteiken. Eskerrik asko, eta... Bueno,